Anitz du izena pantailako neskak. Pertsonaia virtuala da, zientzia kontuetan aditua gainera. Egiozu zientziari buruzko galdera bat eta erantzun egingo bizu. Kaixo, nola duzu izena? Igor. Igor, zer nahi duzu egitea? Galdera bati erantzutea edo hitzak bilatzea? Galdera bati erantzun. Nork asmatu zuen teleskopioa? Erantzune Galileo izan daitekeela uste dut. Bistan denez Anitzek euskaraz hitz egiten du. Egiten zaizkion galderak ulertzeko gauza da eta galderen erantzuna emateko ere bai. Hortaz, pertsonaia virtual interaktiboa da, zientzian abitua eta euskalduna. Edozein motako galderei erantzuteko prestaute dauz, erabiltzen dau kuestion answering edo galderen erantzute automatikoa ditzen jakon teknologisia. Teknologisia hori da, hizkuntz teknologietako bat, eta itxendana da galderan analisi linguistikoa, hortik asmatzeko ze motako erantzuna espero dauen, eta saiatzen da bilatzen mota horretako erantzun bat berak dauken ezagutza bazien. Baina, egia esan bierdana da, oingoz, sistema honek funtzionetan dago betuen faktoide motako galderekin, hau da, erantzun labur eta konkretu bat espero dauen galderekin, nork, noiz eta non bezalakoak. Galderak erantzuteaz gain, hitz edo termino bat ematen eta hitz hori daukaten dokumentuak bilatzen badaki Anitzek. Zeregin hori bete ahal izateko, interneteko zientzia eta teknologiako hainbat datu basetan egiten du bilaketa. Bilaketa eleanitza da, euskarazko, gaztelaniazko eta ingelesezko loturak bilatzen dituelako. Euskarazko dokumentuak bere horretan ematen ditu, gaztelaniazkoak euskarara itzultzen ditu, eta ingelesezkoak jatorrizko hizkuntzan ematen ditu. Ezagutza zientifikoa, euskararen erabilera eta interaktibotasuna biltzen dituen aurreneko pertsonaia virtuala da Anitz. Ez dago bera bezalako besterik. Eta euskeraz, beste hizkuntza batzuendako, ingelesa edo erderan edo gaztelaniandako baino, baliabide gutxi daudaz eta jente gutxi ikertzen, baina lataben nik uste dut gauza honak lortu diela ja honezkero, eta sistema hau Anitz ez da gauza perfektu bat guztiz ondo da bilena, baina emaitza nahiko onak emuten ditugu, eta teknologia horietan ikertzen jarraitzuta, denbora gutxi barru, holakotxe sistemak izango die guztiz operatiboak. Aita eta ama bat baino gehiago dauzka Anitzek. Hainbat enpresak elkarlanean daramaten proiektu baten alaba da eta. Itxura, Bicomtek ikerketa zentroak eman dio, avatar edo pertsonaia virtualak sortzeko daukan teknologiaz baliatuta. EHUko AOLAB taldeak eta robotiker ikerketa zentroak berriz, ahotsaren ezagutzan eta sintesian trebatu dute. Galderei erantzuteko sistema eta interneteko dokumentuak euskarara modu automatikoan itzultzeko gaitasuna, EHUko isa taldeari zordizkio. Azkenik, dokumentuak bilatzeko abilezia eleaniztuna, Elujar Fundazioaren igeike taldeak egindako lanaren ondorioa da.